bat, sua. Enkargua zain duzu. Enkargua jasoa. Bidean oztopo bat agertzen bazaizu, lepoan hartu eta segi aurrera. Gailurrera iristen zarenean, ezkerrera jo eta segi aurrera. Segi aurrera. Segi aurrera. Lurreratze bikaina. Segi aurrera. Biratu ezkerrera eta segi zuzen. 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 Hau, ez zegoen hemen. Bidea berkalkulatzen. Itxaron. Zoaz zuzen, etorri zaren bide beretik. Lagundu zure adiskideei. Emaizkiguzu 5 izar, bide honetik eraman bazaitugu. Berandu zoaz. Galduta zaude. Bilatu kobertura hobea duen leku bat. Non arraio zabiltz? Venga. Non zaude? Zein larretan?
espazioan bidaiatzeko plugina erabili nahi baduzu, Einstein-Podolsky-Rosen paradoxarekin tupust egingo duzu etengabe. Leku honean zaude berriz. Ibilbidea berkalkulatzen. Hobe duzu espabilatzea. Horrela ez zara inora iritsiko. Aldaparen erdia egin duzu. Okerrena falta da. Lasterketaren azken segundoan, garro aseguruak! Ausporik gabe, garro aseguruak! Autonomoa zara, garro aseguruak! Autonomoa zara, garro jubilazioak! Esperantzarik gabe, garro erio aseguruak! Venga, ilundu baino lehen. Helmugara iritsi zara, behingoz. Enkargua berandu entregatu duzu. Enkargua berandu entregatu duzun ezkero, sariaren 100% murriztu zaizu. Baina ez etxi. Beste enkargu bat zain duzu. Aizu? Non dago nere Coca-Cola? Pobreak jaio eta pobreak biziak, inok ez toztukatzen emonai guztiak, ala nise